Moodleen gure ikastaroen segurtasun kopia bat egin aldugu, eta gero, zeo zer gertatzen bada berreskuratu, edo batez ere ikastetxe aldatzen dugunean, beste ikastetxe batetara, beste Moodle batetara, eraman ikastaro hori. Erreza da, eta pauso batzuk bakarri dira. Egiteko, ni banago hemen ikastaro batean, frogak egiteko erabiltzen dudana, oso zaharra da, bale? Eta orduan, aktibaturi baldin badaukat edizioa, sakatuko dut betiko ikonoan, eta egingo dut berreskuratu. Hemen badauka ja berreskuratzeko, aukeratzen badu fitxategi bat berreskuratuko dut ikastaroa, baina lehen egingo dugu kontrakoa. Egingo dugu esportatzea ikastaro hau. Esportatuko dugu ikastaro hau, gero beste leku batetara eramateko. Eta hemen badago segurtasun kopia bat, automatizatua, egin dago 2019an, baina noski ez dut erabiltzen ikastaro hau, ezertarako. Orduan, hemen dago automatikoki eginda kopia hori, eta egingo dudan izango da jaitsi. Jaitziko dut, esango diot non, eta gordeko dut. Badaukat hori, gordeta, kopia hori, eta orain beste ikastetxe batetara baldimanoa, suposatu, banago edozein lekutan ikastaro batean, eta egingo dudan izango da, berriro, orain, berreskuratu. Eta orain bai, aukeratuko dut fitxategi bat berreskuratzeko. Lehen egin dudan fitxategia. Aukeratu fitxategia, selekzionar artxibo, hemen daukat, kopia de seguridad bat, lehen egin dut froga bat eta hau da bestea, baina hau da orain erabiko dudana. Esango diot igo fitxategi hau, eta hemendik aurrera joango naiz, edo joango da eskatzen, zehetasun batzu, zer importatu nahi dudan eta zer ez, egingo dut berreskuratu. Hemen daude zehetasunak, zer gauzak hartuko ditugun, zer ekarriko duen, zer ez, hemen hartzetu dugu pizka bat zer nahi dugun ekarri, eta esango diogu jarraitu. Eta orain zaten digu non kokatu ikastaro hori, zaten du berreskuratu ikastaro berri gisa, eta non zein ataletan kokatu nahi dugun, ni jarriko dut ikate atalean, eta jarraitu. Orain, esango diot, zer nahi dudan eta zer ez, adibidez, blokeak nahi ez baditut, kenduko ditut hortik blokeak, iruzkinak ere nahi ez baditut, kenduko ditut, edo dominak, kenduko ditut. Nahi ez ditudan gauzak, kenduko ditut, normalian bera bada geldituko gara, galderekin eta horrelakoekin, egingo dugu hurrengoa, eta berdin, ikastararen izena, zein izen jarriko diogu, esaten digu, berreskuratuta jarriko dugu hemen, ondo desberdintzeko, berreskuratuta. Eta orduan, berdin, kendua ditugu gauza batzuk, hemen daude galderak, hor dauden galderak, zein galdera berreskuratu nahi ditudan eta zeintzuk ez, eta atalak, zein atalak berreskuratu nahi ditudan eta zeintzuk ez. Suposatu osoa nahi dudala, egingo dut horrengoa, eta, azkenengo pausoa izango da. Badago hemen, txosten bat, hori importatuko dudan guztiarekin, eta berreskuratu. Badago, egina dago ja, esaten dit, jarraitu eta jango zara ikastaro horretara. Jarraitu eta banago ja ikastaro horretan. Berreskuratuta, kopia di. Hori berreskuratu dugu, ikastaro osoa, eta beste ikastetxe batetara eraman dugu, ezta? Beste alde batetik, baita ere egin alda importatu ikastaro batetik beste batetara elementu batzu, galderak eta horrelakoak. Sakatzen badut torro joan berriro eta egiten badut importatu, esango dit, zein ikastarotik importatu nahi dituzun gauzak. Esango diot, honetatik, berreskuratu nahi ditut, elementu batzuk, galdera batzuk eta horrelakoak. Ikastaro agertzen ez bada hor, hemen bilatuko dugu, jarriz bilatuko dugu. Egingo dugu jarraitu, eta zer importatu nahi dugu ikastaro horretatik. Blokeak eta horrelakoak, berdin, fitxategia badautziko ditugu, egutegiak ez, nahi ditugun gauzak eta nahi ez ditugun gauzak ikastaro horretatik. Eta orain berdin, zer ataletan edo zein galderak importatu nahi ditugun
ikastaro horretatik, egingo dugu rengoa, berriro txosten bat dauden gauzekin, egin importazioa, eta venga, ikastaro honetara importatu zaizkit, eskatu dizkiodan gauzak, galderak eta bat. Orduan, bi gauza dira. Alde batetik, ikastaro osoa deskargatu eta beste leku batetara, beste Moodle batetara eraman ikastaro osoa, edo Moodle batean gaudenean, Moodleen bertan, baldin baditugu 3-4 ikastaro desberdinak Moodle horretan, edo gela desberdinak, importatu alditugu elementu batzuk, nahi ditugun elementuak, gela batetik beste batetara. Erabilgarria noski, eta batez ere, aldatzen dugunean ikastetxeaz edo, gaun lana beste Moodle batetara eramateko.